Unai Zubeldia laboral kutxa taldeko txirrindularia gaur Lizarran garaile, zorionak, ikusi dugu lasterketa oso polita, eguraldia proposa. Hasieran ikusi dugu ihesaldi luzea, 2 minutu eta gehiago lortu dute diferentzia. Eta, bueno, atzean ikusi dugu kaja laboral kontrolpean. Konte guzti nola izan da zure eguna? Bueno, helburua zen ihesaldi hartzea, ez? Eta indarenen ihesaldia 12 laguntzian, tarteen Iñaki Murua. Eta nik telkoko txirrindulari batekin atzetik arrankatu dugu. Eta sartu gara, 5 minutuko persekuzioa eta gero. Eta, bueno, gero ja lasterketa guzti ihesaldien jungea. Horrek baimendu du atzen taldekideek lasai jutea ondo kolokatuta. Eta bukaera parte iritsigea bataldea oso indartsu zuela. Ni nire bala denak bat ezik nik uste ihesaldien gazta ditutela. Baina, bueno, gero justo azken bajadan inertziakin ibaia zantzetan ihesin dugu. Eta bien artean jolaztu du garaipena. Sorpresa handia peltorentzat eta batez ere zuentzat, baina bueno, azkenean Sakura garaipena. Konte guzu, nola ikusi duzu azken buruz buru Ibairen kontra, azken hektometroak? Bueno, esan eten bezala, gentozen biok moztuta atzetik, eta inertzia askokin sartu gara bajadan, beak jodu lehenengo, atzetik gero niatera naiz, eta 6 metro batzuk zitun, eta ez dut ia azken rektaraino ez eta harrapatu, eta behin ja gurpi hartu diotela, errebufu horrekin Espainian irabazi diot. Zerenak Unai, disfrutatzea. Mila esker.